Arrauakoa naiz eta 8 urte ditut. Arraua langile osoa da. Arrauak 2 industria gune ditu. Eta hemen, industria gune horietako gauza denda mota batzuk agertzen dira. Igual, aztu zaizu esatea, bi industriagune badela talaia eta bestia lintzirin. Ez? Bi. Sorun bat. Gaitu. Garraioak, Sorola, autopista sarrera eta topoa dira. Hemen ordutegiak daude. Hau topoarena da. Hau autobusa, ere badagoela. Eta hau Sorola. Hauek, baserri batzuen argazki zarak dira. Hemen, kondaia bat dago. Direk irakurriko dira. Hemen osasuna, direla ambulatorioak eta farmazia. Hau ambulatorioa da eta farmazia. Eta hauek, Arauako doktoreak dira. Bai, Oiartzunen 3 dorre etxe bakarra daude eta Arrauan daude. Niri amona kontatzen zidan, Arrauara jauntxo batzuk etortzen zirela, eta hori, eta markesak eta holako. Marqués de Villaverde. Bai. Bai. Batek du Marqués de Villaverde, bestea Marqués del Norte eta bestia naiz gogoratzen. Hor barruan dago, jarrita. Bueno, gauza da, konturatu ziala, Gipuzkoako lurraldeak eta klimak oso naziala, zaldi batzuk azitzeko, karrerako zaldi berezi batzuk. Eta orduan, Arrauan daude zaldi toki batzuk. Zaldi toki horietan, azitzen zituzten karreratako egokiak ziren zaldiak, eta hor daude etxe handi palazio antzeko batzuk, jende hori etortzen zelako. Bata da, Audelen dagona, bidian, bat do zalditoki bat, beste bat do pixka gore gota, eta beste bat dago topoaren bestaldean, Lartzabalko inguru horretan. Eta bai, aretxek esan bezala, Marqués Villaverde. No, de Villapadierna, el Marqués del Norte, eta bestien azgoatzen. Azgoatzen berizien. Hoxen. Marqués. Bale, eskerrik asko.